Grafesta izan da eskualdeko artista batzuen ekimenea, Susterra eta Faktoriarekin elkarlanean atera den proiektu bat. Grafitirako espazio legal eta atsegin bat sortzea helburu zuena eta lortu duena. Bai, gainera etorri ziren peña asko, gehienak Laudiokoak eta Airaldekoak, baina beste batzuk, pues igual, Basa edo Bilbo eta peña de todos colores, vamos. Pues 57 pertsona etorri ziren margotzera, baina gero asko begiratzera edo egitea pasar del rollo eta holan. Oso pozik, bai, lehenengo urtea zen, ez genuen espero hain ondo aterako zenik, egia esan oso gustora geratu garela. Uste herriko jendeak ondo hartu duela, polita iruditu zaiola, egunean bertan ikusten genuen hemendik grafititik nahiko urrun geratu alden komunitate bat, pasatzen zela hemendik eta benetan disfrutatu zuela ikustea, ze benetan ikusgarria da eta emaitza ikusgarria da ere. Bai, eta gero peña igual dituen amonak esaten, buah, brutala, no sé qué, pared grisa bat eta orain kolez beteta, no sé qué, oso polita da, ikusten dut eta buah, brutal, no sé qué. Joder, hori es tremendo, para mí brutal. Eta bada modu bat ere, hain kriminalizatua dagoen zerbait, herrira zabaltzeko eta beste jende bati ailegatzeko. Ikasten baita entzuten ikasiz, handitzeak dituen arazoen jabe. Bueno, bada aipatu duzun parte ilegal hori, baina bada ere espresio modu bat eta beste artea egiteko beste modu bat. Bai, grafitian niretzako, eske bizitza, beti txikitan ikustea nahi pintada batzuk, politika edo ez hainbeste politika que no tenía tanto que ver, eta joatea karetik eta esan, hostia, bitu, ze polita, no sé qué. Eta orain zuk egiten duzu hori, eta brutal. Zuena, buruak du jakintza eta bihotzak sena, edukiak ditu biak puntu sakonak eta formak idekitza. Ni txikitan nengoen aretako jaietan, eta de repente etorri ziren 4 pavos enkaputxauz, korrika egiten, margostera, eta niretzako hori izan zen, como, lo hacen así, no sé qué, brutal, eta horretatik izan da nire mundua, vamos. Ni ezagutu nuenean hasi nintzen horrelako grafitia egiten, lehenago bai hartuak nituela spray batzuk, baina holako grafiti eta artea egiten ez duela urte bete edo 2 urte. Konplexurik gabe, harrizari egin dugu ametzen egoitza, gogo zapaltzen dugun estena bakoitza. Nik uste bere jatorria bai duela apurtxo bat ilegaltasun horretan eta bakoitzak bere burua babesteko behar horretan. Baina badauka bere gauza ere anonimoki egin ahal izatea eta kultura hori egotea. Da brutal, zuk hartzen duzu igual ideia bat nola den mutila edo neska hori, eta esaten duzu, igual super argala edo super lodi edo super no sé qué, eta gero totalmente al revés edo, eta gero zara super, guau, despacio. Ez que ez duzu pintzen aurpegia, eta ez da gorputza, da bakarrik izen bat. Eta daukazu hor rollo brutal, oso ona da, no sé qué, oso ona da, baina ez duzu, ez dakizun orden. Pues a ver, hurrengo urtean, nigatik hau berriro egitea, alba da leku handi batean, peña asko hurbildu da eta oso ondo egon da, baina pues hori, nigatik hurrengo urtean baita egin hau edo Laudion izatea mural txiki bat beti legala margozteko eta ez ikintzeko herrien muruak eta hori, eta gustora egiteko hor.
Eta alba da beste herri batzuetan ere egitea. Ikasiz, handitzeak dituen arazoen jabe, ta txiki izateko konplexurik gabe.